zituzten. Iratxoak txikiak ziren. Baionako denda batean erosten ziren jostorratz ontziak, eta hor bizi ziren. Eta baserriko lanak egiten zituzten. Egun batean, baserritar batek laguntza behar zuen eta jostorratz ontzietako bat erosi zuen. Etxera bueltatu bezain pronto, kaja iriki zuen eta lau gaitzagorri lanean hasi ziren. Teiatua konpondu, begia jetzi, ukuilua garbitu, landatu eta egurra moztu. Gizon itxurako genioak dira maideak. Gauez. Baserrietako tximinietatik barrura jaisten dira. Etxekoak lo daudenean maideei utzitako paria jasotzera. Laminen lagunak dira maideak. Eta izan omen zuen, diren artean eraikitzen zaituzte arraskidea. Berez, genio ongileak dira. Baserria zaintzen dute, etxekoak lotara joaten direnean. Hala ere, etxea txukun ikusten ez badute, haserreken izugarriak erakusten dituzte. Euskal Herriko beste toki batzuetan, sandimaindiak, hautzek, etxe jaunak eta maidiak ere deitzen zaie. Kaixo, gu hirugarren gela gara. Gure personaia mitologikoa Tartalo da. Tartalos, gal mitologiko izaki bat da. Euskal Herriko zenikokitan Tartaloa esaten dute. Gehini bakarra bekokiaren erdian darrizugarriko hartzain erordeia da. Kobazulo batean bizi da eta bertara bildu ohi du gau ez. Bere arte ederra. Gainera kristau gaten dute. Harpatu ezkero, batzuk lehen hartzen dute. Batzuek diote bakarrik bizi dela, beste batzuek emaztea duela baina ez du, emazteak taldean bizi denik. Sugar harri izugarri bat zen, lurrazpian bizi zen eta leizetatik edo arkaitz arteko zuloetatik ateratzen zen lurra azale. Aintzinako kondaira batek dio, Dima herriko bi gaztek sugar ikusi zutela galtzolako aitzuloan. Anaien artean gazteenak harrikada batez buztana moztu omen zion sugarrera. Anaizarrena Dima herrian utzi eta urruneko beste lurralde batera joan zen lan egitera. Handik urte askotara anai nagusia egira itzuli zen. Leizera joateko gizon misteriotsu batek laguntza eskatu zion. Honek anaizarrerentzat urra gainezka zegoen kutxa bat oparitu zion, eta anaia gaztearentzat aldiz gerriko gorri bat. Anai gazteenak ez herrikoa jantzi nahi izan, eta gaztainondo batik lotuta utzi zuen. Zuhaitzak berehala hartu zuen Susu, eta leku hartan zulo bat besterik ez zen gelditu. Momentu hartan, Sugar zela gizon misteriotsu hura konturatu ziren. Badirudik Sugarra zigortu egiten zituela gure esanak betetzen ez zituzten guztiak. Beraz, argi ibili beharko dugu. Guk Basajaun eta Basandere margotu ditugu. Basandere emakume gentil bat da. Altua eta iletsua zan. Eta behin bakarrik ikusi zuten ikaskinen Sagastarren. Bere ile gorria orrazten. Basajaun eta Basandere ez dira bikoteak.
Basa jaun daso eta oian guztietako jauna da. Basajaun gizonezko gentil bat da. Olentzero eta Basajaun dira gizonezko gentil bakarrak bizirik daudenak. Altua eta iletsua da. Nekazaria eta hartzaia zan. Bere gatik daukagu artoa eta garia. Euskal Herriko ipuintzarretan eta kondairetan jentziak aurkitzen ditu. Jentzia nekazari trebeak izan ziren, eta beraiek izan ziren errotak erabiltzen hasi ziren. Jentzilak izaki erraldeak ziren, eta izugarrizko indarra zuten. Ez ziren inoiz gaixotzen, eta horren ondorioz ez duten inoiz bere indarra galdu. Alde batetik bestera, harritzarren botatza ikaragarri gustatzen zitzaien. Izaki erraldoi hauek mendimurotan bizi diren gizakien berrizko bandu nahiko dute. Jentzia bizi ziren efetara oso zaila zen aiatzen, modazunetan edo toki markaltxoetan bizi baitzen. Indarra asko edukitzaz bai jakintza eta sekretu askoren jabe ziren. Biek aspalditik bazekiten garia ere. Zakiok ez genekien garia nola ere behartzen. Garia azirik ere ez genuen. Martin Txiki izeneko mutiko baten dorman zuen osardi guztia apuntu eta kantilezaren batera bat izuen. Baina ezeak dutzen. Zituen abakarik aldienak jantzi eta pentien erronka bota zuen. Baitz gari metaren gainetik salto. Zentilek erasatu dituen gari metaren gainetik. Martin Txiki ordea gari metaren erdian erori zen. Zentilek bale egin baina Martin Txiki birea bat garbietan. Gari ezian nortu zituen dutatu. Gari horrekin gaur egun ongi eta pizzak egiten ditugu. Gu hirugarren mailakoa gara, eta Lamien kondaira kontatuko dizuegu. Maitasun abesti ederrak abestu bitartean, urrezko orraztiekin hile luzea orrazten duten neskak dira Lamiak. Kondairak dionez, artzain batek Lamia bat ikusi zuen, erreka bazterrean, eta berarekin maitemindu zen. Etxera itzulitakoan, amak Lamiaren oinak berriratzeko eskatu zion. Altzainak, oinak beharrean atzean oinak zituela ikusita, etxera itzuli eta pena egin zen altzainak. Lamia errekatik herrira joan zen hileta egunean, eta mendira itzuli zen. Negar eta negar aritu zen Lamia bere malkoekin ur-jauzi bat sortuta. Zatenez, Euskal Herriko ur-jauzi guztiak maite zituzten artzainekin ezkontzerik izan ez zuten Lamia maiteminduen malkoak dira.